Kaixo berria zale, korrikarako petoa atera dugu armairutik, aekak gaur jakinarazi du 21. Korrikak zer ibilbide izango duen. Apirilaren 4an abiatuko da korrika Garestik, Nafarroatik, 5etan izango du lehenbiziko ordu hori, aurretik korrikaren mezua sartuko dute lekukoaren barruan, hilaren 14an Gasteizen irakurriko duten mezua. Hilaren 4an arratsaldean Garestik abiatu, Lizarraldera joko du korrikak eta lehenbiziko hiriburua larunbatean hilaren 6an Iruñean izango da, larunbat arratsaldean izango da Iruñeko aldezarrean eta espero izatekoa da jendetza handia bilduko dela. Igandean Zuberoako, Nafarroa Bereko eta Lapurdiko hiriburuak igaroko ditu korrikak, Baionan esate baterako igande arratsaldean izango da. Urrengo egunetan Gipuzkoatik, Nafarroatik eta Arabatik igaroko da korrika eta ostegun eguerdian Bilbon sartuko da, ordu bit erdiak aldera Bilboko zazpikaleetan espero dute. Donostiara berriz biharamunean Bilbo aldetik ekialdera Gipuzkoarantz egin baitu korrikak eta ostiral arratsaldean Donostian sartuko da, lauterdiak aldera Añorgatik barrena eta aldezarrean seiterdiak aldera espero dute. Ostiralean hori eta larunbatean Gipuzkoan barrena ibiliko da, Tolosaldea, Goierri, Debagoiena, Bizkaia aldera ere sartuko da, Zornotza alderaino eta handik behin larunbat iluntzean Gasteiz alderako bidea hartuko du. Igandean, hilaren 14an goizeko 8:30etan sartuko da korrika Gasteizen, Gamarra auzotik barrena, 4 ordu igaroko ditu Gasteiz barruan eta eguerdian 12:30etan Andre Mari Zuriaren plazan izango da korrikaren azken kilometroa. Azken kilometro esanguratsu hori AEK-ko arduradunekin batera mezua idatzi duena edo idatzi dutenak izango baitira han lekuko eramango dutenak eta azkeneko kilometro egin ondoren irakurriko dute 11 egunez 2560 kilometroz Euskal Herri osoa igaroko duen mezu hori. Aurreko aldietan ere bertan izan da korrika zuzeneko berri ematen eta aurten ere izango duzu gure berri.